haizu bazu, bueno, faktorrek izan izan zinen, eta ikusi genuen, kantau oso ondo kantatzen zenula. Oain, penaltik bota, maja, hori ikusteko da. Bueno, horretik handia bezlaia, naza ez futbolaia. Ikusi ze ekarri ditze, hon orduan. Hortzuzat, fraka motxetan, guapa asko. Guapa, arra. Hor, potoloa beti porteri, nik ez da izan izan zan, baina guk eala jartzen du. Gehi egu batzeuta, eh? Txara, eh? Oso, ipei da, oain bai. Hor ba, hombre, hombre. Haizu leire, ba, guk ez zeu nahi, zu trauma horrekin gelizek, eta hemen txe joku bat proposako izu. Altxe, pega dire. Baina, hain gaizkin berde ez, ez? Ez, hobeto ingo, seguro. Venga, animo! Zai, hobeto ingo, hemen txakeo, altzea gure porteri. Horri guta ber jo! Porteria bezain ondila da, eta ez da inoiz hartuko. Baina zu punterian adokuzu. Bo, ez da gehi, eh? Bueno, ez larritu, eh? Ama... Beka, eh? Apa, beka! Sartu! Beste bat! Oso, no! Beste bat! Beste bat! Beste bat! Beste bat! Beste bat! Oso, no! Oso, no! Bari ez total emango alde hori. Bai, eh? Bai! Bai! Bai, bale ba. Ez da ikusi! Ez da ikusi ala. Hombrek. Kainete. Venga, leire. Baina zu rutina. Rutina nikiliko zeaka. Joder. Venga, ba. Hombrek. Hemen txe. Hala, hau. Bai. Eta hola, honea, xego moituko deu. Oso, no, oso, no, oso, no. Ez baitu, ez baitu. Ez da ikusi. Ez da roma pasada. Pasada, pasada. Baina, txikitina. Bueno. Bueno, leire, bestela bakizu playerotan apuntatu igandetan beste zeinik ez balen magazuna. Hoxe, hoxe nakandik buruan. Hoxe. Bueno, bakin guzture bai, Kermanen nintzalagun izandako azala. Hombre, Kerman. Baitu bideo hau. Hemen daukat, la oreja de bakoken... Hau ze, baina, donosti kasualitate zikus izinaten, edo? Antxe, tokatu bai. Antxe, kasualia da, eh? Kolore, arra udek. Portun, elkartu bina da, bai. Bai, suertia deria, eh? Ta, mahua beha, hoze. Hoz, ondo pasatzen da. Asko ikasi dugu, bai. Garaion, ta, bueno, ya primera, dice yo. Egia da, ya está en berri.